zen oso polita. Ginean, bueno, junintzen etxera, aita, osabak eta denak unzirenean bilerara, ni junintzen etxera. Eta elkartu ginen familia, lehengusina batzuk, ama, aizpak. Eta nik eskatu nun, ez nula jakin nahi ezerrez, ez telefonoz, ez, bueno, nahi nun jakin, etortze honi bazien banduak, etortzian ere etxera. Eta bestela, aita etortzian esatia ez, eta listo. Eta ginen etxian denak, eta mensaje baten bidez, enteratu zan dira aizpalenengo. Eta junziren, abisatzen denek eri, pixkanaka, eta ni inocente horri xeri da. Eta pasatzen ordu erdi bat, enteratu zirenetik nire familiar guztiak, mandoak iritsi arte itxera. Eta, bueno, izan zen, timbrea entzun nunian, eta gatu zutenean bizi daitzi error, bueno, ja, hortekan aurrera dena poza, musuak, una pasada. Betidanik atxona ateratzen zen danborradan, aita, osaba, beste osaba, lehengusua, danak daude hor danborradan txikitatik, handela ezagutu dudana, beti dutikan, ez dakat niretzat ezago beste konpainiarik atetzeko. Kuadrillan ninez lehenengoa, eta dena daude oso, bueno, eta familian duela 2 urte ateratzen lehengusina bat, eta bera da gehien laguntzen diana gauzak esaten delako hurbilena, berak utzi dizkit horratzak, belartakoak, parla. Eta hola nera mona ateratzen 2 urtetan, ja duela bastante, baina bueno, baita da hor. Danak daude oso bolkatua, danak daude laguntzen, nahi dute denak egon proba eta nahi dute denak egon erosterazek bakizer, leku guztita, baina hola esan barko baten bat, esango nuken nera mona. Ez duki alabarikan, naiz bere lehenengo biloba, eta badago oso emozionatua. Trajea, amonak oparitu dit, eta lehenengo hastian nekan etxean. Izan zen pasada bat. Lehenengo gunean jo nintzen, probatu nun, beste baten trajea, izan zela, ikusi nintzen izpiluan, eta ja, bai, naizela kantinera, naizela ni. Eta gero ja, zizian traje egiten, jo nintzen aste batean 4-5 aldiz, eta ja dakat etxean. Traje, una pasada. Traje txurila egin didate izan batzun artean. Eta botak eta, baina ari naiz ibiltzen, pixkanaka, alpargatekin ere bai, oina egiteko, ez dukitzeko gero arazorik. Ni joa bikin, danborradan atetzen gira bikin, da aita egongo da egun osua eta egun guztitan eronduan, eta gero dazkat 2 osaba eta kuadrillako bat, jungo direla txandaka, ensaioak eta hilan 8an, eta horrela.